Euskarazko kalitatizko hezkuntza eta honen sustatzaileak, gurasoak, irakasleak eta laguntzaileak dira ikastoletako protagonistak. Ikastolen historia orain dela 100 urte hasi zen, orduantxe sortu baitziren Euskarazko lehen eskolak. Gaur egungo ikastolak hezkuntza eredu propioa dira, ezaugarri bereziak dituena eta bere kalitatea Europan ezaguna eta saritua da. Ikastolak ugariak eta desberdinak izan arren, hezkuntza sare bakarrean biltzen dira. Mugarigabekoak, munduari irekiak, ikastolek Euskal Herriko lurralde guztietan dihardute eta Europako irakaskuntza kooperatiba sare handiena osatzen dute. Hezkuntza lanean bateginik, izaera juridiko propioa daukaten 101 ikastolako 45.000 ikaslek, 30.000 familiak, eta 3.800 langilek dihardute elkarlanean, honen erakunde kolektiboa den ikastolen elkartean, bertako hezkuntza zerbitzuak baliatuta. Bikoteak eta nik ezin izan dugu euskara ikasi. Hori dela eta alaba tuterako ikastolan matrikulatu genuen. Eskaintza kalitatezkoa, modernoa eta aurrerakoia zuelako. Orain oso pozik gaude, gaur egun unibertsitatean dagoelako ikasketak euskaraz egiten. Gaur egun euskalduna da eta oso pozik gaude. Ikastolen hezkuntza zerbitzua erabatekoa da, hasi 0 urtetik aurrerako hezkuntzatik eta 19 urteko gazteen batxilergo eta lanbide heziketaraino, eta ikastolek berek ekoitzitako materialetan, irakasleak ikastola ereduan trebatzean eta hezkuntza ereduaren emaitzen ebaluazioan oinarritzen da. Duela 28 urte lanean hasi ginenean, handiko nabintzat gauzak desente aldatu dira irakaskuntzan, ez da, teknologia berriak ditugu, gizartea ere aldatu egin da, baina guretzat oraindik ere oso garrantzitsua da eta garrantzitsuena, eta berez hezkuntza helburuak ez dira aldatu zentzu horretan, nahiz eta gaur egun konpetentzien izenpean aipatzen ditugun, norbera izaten ikastea, elkarbizitzen ikastea, komunikatzen ikastea, pentsatzen ikastea eta ekiten ikastea ere gure helburu nagusiak dira. Gaur egun ere, eta zentzu hortan aldaketa batzuk egon badira ere, helburuak eta norabidea berbera da. Ikastolen kalitatearen froga dira bertako ikasle euskaldun eilenan iztunak, elkarlanian trebatuak, informazio eta komunikazio teknologia berrietan jaioak, nortasun ireki, sortzaile eta ekintzaileari dagozkion balio eta jokabideetan eziak. Ikastolan betiko asignaturak emateaz gain, ikastolan barrun daude beste jarduera batzuk, adibidez kirola, aitea kirolekintzak, gero agenda 21 izena talde bat dago, naturaren ingurun dituzte jarduerak, natura bultatzeko edo, antzerki tailer txiki bat ere badago, antzerkia lantzeko, eta gero hortaz aparte, asten behin daukegu klasetan ordu bat tutoritzan lantzeko, eta gure ikaskide batek edo arazore bat bali mauke lagundu eta konpontzeko. Ikastolek euren hezkuntza proiekturako behar dituzten baliabide guztiak dauzkate. Liburuak, ikusentzunezkoak, softwarea, komikiak, puzzleak, ipuinak, irakasleentzako gidak. Ikastolen sareak baliabideok etengabe sortu, berritu, argitaratu eta nahi duten ikastegi guztien esku jartzen ditu. Gaur egun ere, olako zerbait ikusten dunik ikastolen elkarteak pasatzen duela, jendartean bizitzeko eredu berri bat eta herrigintzan parte hartzailea eta pixkat nik ditudan horretzapen horiek denak egin nauteni eta agian hurrengo ikasleak ere hola eziak izanen dira eta bide horretatik. Ikastolek harreman sendoa eta joria daukate euren ingurunearekin. Ikastola bakoitzak jorratzen dituen lanez gain, 5 jai erraldoi antolatzen dituzte, konfederazioaren lurralde bakoitzeko bana.
Hauek harreman estuak sortzen dituzte familia, langile, laguntzaile voluntario, enpresa eta instituzioen artean, ekitaldi ludiko baten bidez ikastola baten proiektu zehatz bat finantzatzen laguntzeko. Ikastolan ibilitakoa naz, eta niretzat onena izan da. Orain ikastolako ama eta nire alabalentzat zelan ez onena. Ikastolak, iragana eta orainaldia ez ezik, etorkizuna ere badira. Epeluzeko plangintza daukate, 2020ko ikastola izenekoa. 21. mendeko euskal gizartearen hezkuntza beharrekin bat atorren hezkuntza eredua.